Bueno, vale, lengo novela honek ba bere arnasa izan dezala, ez? Eta ea ze irakurlerengan iristen den, ze irakurketa izaten dituen, niretzat hori inkognita bada. Eta are gehiago lehen esan dizudan bezala, ez? Ba, nolabait, ambiguetasun hori edo bilatu izan dudan ez pertsonaiaekiko eta identifikazio horretan, ba, niretzat pixka misteriosua, misterio bada jendeak nola irakurriko duen, ez? Bai, aurrikus dezaket zeo zer, baina nahiko ireki eritzen zaidela novela, aski irekia nahiko nuke izatea ez argi ukitzeko nola irakurriko den, ez? Orduan, bueno, ba, nik desiatzen duana da, ba, novela honek bere irakurleak aurkitzea eta momentuz ba, bere bidetxoa egin dezala datzotzen hilabeteetan,